Ana Revuelta naiz, Artaziak kooperatibako kidea. Artaziaken arte hezkuntza eta kultur bitartekaritzan aritzen gara. Ekimen sozialeko kooperatiba bat gera. 2008 sortu ginen eta Euskal Herri osoan lan egiten dugu. Funtsean egiten duguna da prozesu pedagogiko kolektiboak lagundu, akonpainatu, dinamizatu. Beti ere hori, artea, arte praktikak eta kultura erdigunean jarrita edo ardatz bezala hartuta. Alde batetik, kultur, arte instituzioi lotuta, ekipamendoi lotuta, beraiekin batera bideratzen ditugu hezkuntza programak, prozesua, proiektuak. Bestetik, eskola, hezkuntza formalan kontestuan irakaslekin batera bilatzen ditugu moduak arte hezkuntzako ibilbide pedagogiko hori sakonagoa, interesgarriagoa, aberatsagoa izateko. Hirugarren hanka bat bezala aipatuko nuke azken urteetan kultur eskubidei lotuta ibili garela lanean udalerri desberdinetan. Parte hartze prozesu batzuk aktibatzen komunitateak pentsatu ahal izateko nola bermatzen diren beraien kontestuan eskubide kulturalak, eta zer aldaketa egin dituzten eremu hortan. Ni gelditzen naiz taldearekin, noski. Taldea ulertuta elkarrekin sostengatzen dugulako proiektua, baino ere gure bizitzak. Hor dago konfiantza, konplizidadea, konpromezua, hori oso baliotsua da, niretzat eta uste taldearentzat ere bai. Eta bestetik esango nuke potentzia, igual Artaziak baduela potentzia, gauza berriak sortzeko, elkarrekin, ikasteko, eztabaidatzeko, printzipio eta balioekin bat egiten dugulako sareko parte gera. Horrenbesteko ezagutza, bilbide, realidade desberdinez, Euskal Herri osoa kontutan hartzen duna gainera, iruditzen zaigu horren parte izatea berriz ere bada ikasteko aukera handia, baina baita ere eragiteko palanka edo plataforma handia izan daitekeela, azkenean elkarrekin sortzen dugu sare hori, indar hori eragiteko, eraldatzeko. Amesten dugun beste realidade hori, haur eta gazten aisialdi, hezkuntza, euskalduna, feminista, kritikoa, kulturzalea eta hori sortzeko bezala. Artea eta kultura bizitzaren parte direla, ogia direla, eta zentzu hortan gozatu dezagun, sortu dezagun eta defendatu dezagun.